Kaixo lagunak, zer moduz? Ni Xabi naiz eta gaur formak eta koloreak landuko ditugu. Hementxe dago topiken Tolosan dagoen txontxongiloen museoan. Mundu guztitik etorritako txontxongiloak daude museo honetan. Eta horietako bat, Zart dugu, hementxe daukadana, zuei erakusteko. Ikusten? Hemen. Eta gaur, Zart nola egiten den ikasiko dugu. Ikus dezagun oraingo honetan, Zarti zer gustatzen zaion janztea aste arte da. Begira, nik ere Zartek bezala betaurrekoak jantziko ditut. Gustatzen zaizue asmakizunetara jolastea? Bai? Ia ba, ea nolako trebeak zaten asmakizunetara jolasten. Hau hemen jartzen badut, eta beste hau hemen, beste hau hemen. Zeizan daiteke, ez dakit. Antzematen diozue, zerbaiten antzartzen diozue? Bueno, haunak, eskerrik asko eta beste bat arte. Agur!